hemen badugu erretaula bat ederra, xeeki eta miatzen aldugu, orokorki ikusten bali badugu, edargailu bat bezala ezarria da. Horrek, aldareari emaiten dio bere jauntasuna, bere edertasuna, hainbestenarekin nun aldari ere galtzen baita, horako erretaula handi baten erdian, baina, hala da, eta beharrez, eta badakigu, eta hemen hurbil baita, aldarea dela egiazko erdigunea. Eta erdigune horren edertzeko ezarri izan dela erretaula. Eta erretaula hori hain zuzen zerua da. Erran dugu jaanik, alderdi hau lurra dela eta hor zerua, eta hor ikusten ditugu hain zuzen, zeruko jendea eman dezagun, sainduak ikusten ditugu. Eta nahi bada xehetasunetan sartu, hemen ikusten ditugu zutabeak, kolonak nahi bada. Erdi-erdian badira zutabeak, eta beheretik haste, eta gainean. Zutabeetan beheretik hasten giren nahi bada, ikusten dugu San Andres. Eta Elizagunen patroina da. Gero, Jesu Kristo, kurutzea, erdian da hori de, eta gainean, aita zerukoa. Horri ikusten dugu zerukoa da, badu bere keinua zeruak. Ikusten delarik nunbait hedoia, lanoa, horrek nahi du zerua. Hori ezkerrera ikusten dugu, Espiritu Sainduarenako, hedoiak beti nahi du jainkorren egoitza, hori Biblian hala delakotz, ez da besterik. Horre zein alazen du zerua dela, eta ikusten dugu aita. Aitak jakina ez du gorputzik, aita dela erraiten dugu, beraz, jendearen laguntzeko, orduan, personaia bat da, nahi bada. Nahi ikusten dugu, azken mugan dela gainean. Eta hementik abiatzen den otoiz guzia, goiti doala, San Andresen bidez, San Andres Jesu Kristoren bidez, aitari buruz. Eta bakigu meza guzietan entzuten dugun otoitzean, apesak beti bururatzen duela Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Eta hori biziki garrantzitsua da. Aitari buruz otoitza egiten dugu, bitarteko bat dugu, eta hori da Jesus. Eta hemen, markatua da, biziki garbiki, Jesus dela, eta aitaren azpian. Eta gero, patron zaindua, San Andres, hori ere bai, ararteko bat, eta hori ere, egiazko arartekoa, Jesu Kristo bera da, eta aitaren azpiko aldian hain zuzen. Biziki untsa egina da hortako, ez dira erretabulak guztiak hoin untsa eginak. Horik erdiko eta zutabe artea beraz, beharrenak, Andres, Jesus, aita. Beste eskuineko zutabean, ikus daitezke beste personaia batzu. Ez dute denek garantzia bera, baina Jesusen heinean, Jesusen mailan, eskuin ikusten dugu eta Jondoni Joani, apostolua, evangelioaren idazlea, eta ezker hemen Andre de la Maria, zeren hori ere evangelioak egiten dauku. Galbarioan zirela Andre de la Maria, Jesusen ama, eta bestaldetik Joani evangelio idazlea, eta gero bere etxean Maria hartuko zuena, eta hartatuko zuena. Beraz, mail berian direnak, Jesus bera, haren eskuin, Jesusen eskuin, Andre de la Maria, Jesusen esker, Jondoni Joani, evangeli idazlea. Beherago, eta ikusten dugu, beraz, San Andresen mailan, alde batet ikusten dugu, jardezagun esker, zeren xuxenez, guk hementik soin eta ezker ikusten dugu, Eliza batean beti aldaretik irakurtzen da. Beraz, Jondoni Petri bere gakuekin eskuin da. Nik ezker ikusten dut, hantik soin maineza, eskuinitaik. Eban ez hementik ikusten dugula, ezker Jondoni Petri bere gakuekin. Ez zeruko gakoak araiten den bezala, ez da bate hori, zeruan ez da gakorik, bakarrik autoritate baten, larderia baten,
eta seinale dira bakarrik, ez da besteek, gakoak dituena, etxea badu, gisa batez, jauntasuna, bere nagusitasuna, hortik erakusten du gakoak erakutsiz, zeren Jesuse berak erramaizion, gakoak emaiten dauzkitzut zuri, Petriri, beraz hori ez da pentsatua hola izan da. Zeren gakoak, Elizarenak, gakoak. Eta bestaldetik uste dugu Jondoni Paulo, ezpatarekin. Horten pentsatzen da ezpata militarra zen, beraz, Jondoni Paulo, bate zen militarra, ezen bate militarra. Ezpatak beste gauza bat nahi du. Hitzaren ezpata da. Jondoni Paulo predikaria zen, sekulako predikaria zen. Eta aspalditik eta aniz herritan, ez bakarrik kristianotasunean, beste erlizione batzutan ere, hitza, elea, ezpataren formaten emaiten da. Zeren hitza sartzen baita. Hitza sarkorra da. Hitzak zorrotza balima da, kolpatzen algitu. Eta goxoki eman balima da, sendatzen edu hitzak. Ernai du hitza sarkorra da. Beraz, ezpata hitzaren eta bereziki jainkoaren hitzaren simboloa da. Gero, hemen ikusten dugu gura eskarretaek eta San Leon, diosesako patroina da. Bestaldetik, Petri bat bada, martira, Dominikanua da, ezakigu zer ari den hor, zeren ez baitaiku zergatik den hemen, martira zen, 13. mendeko zen, eta buru gainean ikusten dugu ezpata bat, safre bat, horrek nahi du, martir hiltzela, eta eskuan badu, eta erramu bat, nahi bauzu, edo hostaila bat, hori beti da martirren eta seinalea. Eta gero, gainekaldeko nahi da, solairuan bezala, harri egiten eskuinetik, han ikusten dugu personaia bat, belauniko, ez dakiku xuxen zer den, seurenike, hunen ordaintzalea da, pagatzailea da, ongi egilea. Hori gertatzen da behimano gehiotan, erretauletan eta elizako horretan, emaileak, diru emaiten duenak, nahi luke gisa bat edo beste, hori izan dadin, ez du izenik emaiten, beharrik, hobe, gertatzen da, eta eneidurik hori da, emailea izan diteke hori. Emailea hain segur, lekuntako jaun bat izan da, jaureikoa, mandezaun. Eta bestetik usten dugu, Jondoni Joani Batista bere bildotsarekin. Zendako bildotsa? Zeren, Jondoni bataiatzaileak, eta hortako araitan diogu bataiatzailea dela, Jesus bataiatu zuen. Jondoni Joani ari zelarik Jordan bazterrean jende bataiatzen, jendeak bioz berri zaite zen, Jesus ere etorri zen. Eta Batista garantzio, zu, nik bataia, zu, ez zu, behar duzu bataiatu. Jesus garantzio, egizu, egiten duzuna. Eta bataiatu zuen, eta Jondoni Joanik erantzuen huna jainkoaren bildotsa. Jainkoaren bildotsa. Zeren bildotsa testamendu zaharretik heldu da. Bada testu bat, testamendu zaharrean, nun ikusten baita bildotsa sakridikatua. Beste gauza bat ere bada, juduak, Egiptotik, esklabotasunetik atera ziren, bazko egunean, bildotsa hil zuten eta jantzuten egunean. Hor, badira gauza batzu, biziki sakonak, biziki barnarik hartu izan direnak, eta hori guztiak Jondoni Batistarekin lotuak dira. Eta hori ikusten dugu, garbik, eta gura ere ikusten da, Batistarekin. Bereziki, jakin behar da, zendako den bildotsa Jondoni Joani Batistarekin. Bataitzailearekin. Huna hemen, jainkoaren bildotsa, beraz, Jesusen irudia da bildotsa. Jesusen irudia da.